Kaixo, lan merkatua izango dugu gaur ardatz aste ekonomian. Az gaitezen. Hitz egin dezagun Euskadiko pertsona okupatuei buruz. Lehen hiruhilekoan 2008tik lortutako erregistrorik handienera iritsi ginen. Enplegua sortzen jarraitzen dugu, batez ere zerbitzuen eta industriaren sektoreetan, asteko joera sendoarekin. Era berean, langabezi tasa 7,9%koa izan zen lehen hiruhilekoan, puntu bat gutxiago 2023ko aldi beraren aldean. Hau da, 9.004 pertsonen langabezian egoteari utzi zioten, eta hori Euskadiko lan egoeraren termometro ona da. Eta horrekin batera, martxoan, atzerriko nazionalitatea duten pertsonen gizarte segurantzako afiliazioen kopurua inoiz lortutako erregistrorik handienera iritsi zen ikus dezakegunez. Duela 7 urte baino 75% gehiago. Gehitze hori, beharrezkoa izateaz gainera, integrazioaren isla ere bada. Hurrengora arte.